Gaur korrika denez eta bere urte betetzea batera, pues aukera erabaki dugu oparitzea kilometro bat berarentzat. Kriston ilusioa egiten dio korrikarena txikitatik eta bueno, hau izan da gure oparia berarentzat. Dela emeetxi urte, hori amaitu zen Bilbon korrika malau, eta amaren tripan egin zuen metro batzuk, eta gero gauean, basa, amaitu zenean korrika, hori ospitalen duran ginen, da hankaio zen, ni negoen Euskal Herriko material ardu da. Bueno, hor geunden urduri, ja jaiotze har zegoelako, eta gainera bueno, guretzat korrika beti izan da egun ederra eta emozionantea, ez? Nik esan nuen, bueno, gehian ez bada jaio nik korrikak egingo dut, bai edo bai. Eta ala egin nuen metro batzuk egin nuen korrika, eta gogoratzen dut, jende guztia hasi zen nirekin batera oihukatzen, iraide ere korrikaren alde. Eta oso oso polita izan zen, oso momentu politak izan ziren horiek eta kriston oroimenak ditut. Ez nuen espero ezertarako. Super polita, super originala, eta nik uste dut inoiz ahaztuko ez dudan oparia izango dela. Kilometroa egin, eta gero jarraitu Bilbotik korrika egiten. Konpartzak ere dauka kilometro bat, zeke konpartzarekin bebai, berria laguntzeko, berriarekin bebai. Zorionak tiralde, eta nuzka eta luzie bebai. Zorionak beti, opa zuen, beti aprobetsatu.